Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz, oi jainko, okarbidean dabiltzanei zure egiaren argia agertzen diezu, bide zuzenera itzul daitezen. Egizu, beren buruak kristautzak daukatenek, utz dezatela izen horrekin bat dezatela guztia, eta bete izen horrek dionak, zure Seme Jesu Kristo jaunaren bitartez, zure gure Espiritu Santuarekin, jainko darrek egizioita, gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik. Egun haietan, Lebiren leinuko gizon batek bere leinuko alaba bat hartu zuen emazte. Emaztearek sabelean sortu eta seme bat izan zuen. Ederra zela ikusirik, gordeta eduki zuen 3 hilabetez. Baina gordeta gehiago ezin handiz, zumezko otartxo bat hartu zuen, eta buztinez eta pikez ongi igurtzita, ipini zuen bertan aurra, eta Nilo ibai bazterreko kainabera artean utzi zuen. Aurraren arreban urrutitik begira gelditu zen, zer gerta ere. Faraonen alaba jaitsi zen Nilo ibaian bustialdi bat hartzera, eta bitartean haren neskatxak ibai ondoan zebiltzan. Kainabera artean, otartxoa ikusirik, neskatxa bat bidali zuen, otarra ekar zezaion. Ireki zuen, begiratu, eta haur bat negarrez aurkitu zuen. Errukitu zen hautsoaz, eta esan zuen, hau, ebertarren baten erra da. Orduan, haurraren arrebak esan zion Faraonen alabari. Joango almaiz, ebertarrekara, ilude baten bilan, aurra hasi dezan. Faraonen alabak erantzun, bai, zoaz, joan zen neska, eta aurraren amari deien zion. Eta Faraonen alabak esan zion, eramazu aurrau, hasi ezaidazu eta emango dizun sagia. Hartu zuen beraz, emakumeak aurran eta hasi zuen. Mutikoa handi egin zenean, eraman zion Faraonen alabari, eta honek semetzat hartu zuen. Eta Moises ezarri zion zen, esanez, uretatik atera dut. Moises gizon egin zelarik, bere senideetara joan batean, zamaketan ari zirela ohartu zen. Eta Egiptoar bat ikusi zuen bere senide ebertar bat hiltzen. Moisesek alde batera eta bestera begiratu, eta inor ez zegoela ikusirik, hil zuen Egiptoarra, eta ondartean sartu. Atera zen biaramunean ere, eta bi ebertar ikusi zituen elkar joka. Joka hasi zenari esan zion, zergatik jotzen duzu zure lagunan. Harek erantzun, nor jarri zaituzu nagusi eta epaile gure artean. Ni ere hil egin nahian nauzu Egiptoarra bezala. Moisesi beldurra sartu zitzaion eta bere baitan esan zuen, jakin dute nik egina. Jakin zuen Faraonek gertatu zena, eta Moises hil nahian zebilen. Moises ies joan zen urrutira, eta Madiango lurraldean ezkutatu zen. Jauna esana. Erantzun salmoa, bila ezazuen jainkoa. Bila ezazuen. Loi sakonean nago sarturik, inun oina ezin tinkaturik. Bila ezazuen jainkoa. Iritsi naiz urra hundietara, eta ur laizterrak
arama, bila ezazuen jainkoa. Jaun zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Mateuren liburutik. Aldi hartan Jesus gogor mintzatu zitzaien mirari gehienak egin zitueneko herriei, bihotz berritu ez zirelako, esanez, ai zu Korozain, ai zu Betsaida, zuenean egin diren mirariak, Tiron eta Sidonen gertatu balira, aspaldi bihotz berrituak zitezkeen, zakukiz eta hautsez jantzitan. Egiaz diozuet, auzi eguna eramangarriago izango da Tiro eta Sidonentzat zuentzat baino, eta zu Kafarnaum zeruraino igo behar duzula, hildakoen lekuraino eroriko zera. Zurean egin diren mirariak Sodoman gertatu balira, gaur baino iraungo zukeen, egiaz diozuet, auzi eguna eramangarriago izango da Sodomako lurraldearentzat zuretzat baino. Jaunak esana. Gaurko lehenengo irakurgaian entzun dugu Moisesen historioaren hasiera. Pentsatu behar dugu Israelen historian Jesusen aurretik behintzat izango diren bi pertsonairik importanteenak izango zirela Abraham alde batetik, esan dezake Israel herriaren aita, eta bigarrena Moises, bere herria Jakoboren izenean Egiptotik askatu zuena. Abraham lehenengo guraso izan bezala, eta Abrahamen ondoan Isaac eta gero Jakob ere aipatu daitezke. Eta hor sortzen da Israel herria, Jakoboak aukeratutako herria, baina gero Moises bertara esan genezake bialdu zuela Jakoboak bere herria Egiptoko esklabutzatik askatzera. Eta horregatik Moises izugarrizko garrantzia dauka. Are gehiago, Israel herriarentzako bere erlijioan gertakizun historiko printzipala hain zuzen ere da, Jakoboak bere herria askatu zuela itsaso gorria zeharkatuz. Horregatik, Moises dugu horren importantea. Eta bere jaiotza oso egoera berezia izan zen. Egiptoarrek agindua zeukaten, gehienez etxe bakoitzean mutil bat egon zitekela. Neskak nahianean, baina mutil bakarra. Eta Moisesen amak bazuen beste mutil bat, bera baino zarra ondoa, Aaron, eta beste alaba bat, Miriam. Eta hain zuzen ere, garai hartan ez zuen jakiten, neska edo mutila izango zen jaiotzen ari zena ikusi arte, eta mutila zela ikusita zuharizko diskursoa nahita nahi ez Egiptoarrek hiltzeko agindua bai zeukaten. Eta horregatik, bere amak, halako Moisesen amak ez zuen hil nahi bere semean, eta horregatik otartxo batean sartu, eta Nilo ibaian ertzean utzi zuen bere arrebak Miriamek. Faraonen alabak ikusi zuen, eta horregatik salbatu zen. Pentsatu behar dugu, Faraonen alabak bihotz ona zeukela. Berak ulertu zuen lehenengo momentutik ura edertalean umetxo bat zela, baina ez zuen hilda izan baizik eta salbatu. Eta horren bidez, esan genezake, Jakoboak Moisesi oso toki berezia eman ziola. Alde batetik, bere amak hasi zuen, bularra eman zion, eta berak bazekin Israel zela, eta gainera bertako hizkuntza eta erlijioak ikasita zitu. Baina, bestatetik ere Faraonen alaban semea zen, berak adoptatu zuelako, horregatik oso toki berezia zuen Moisesek. Gaurkoan, agertu zaigu nola Moisesek ikusita hango gizon edadeko bat
lanean ari zena, Egiptoar batek nola jepontzen zuen hil arte, sutan halako genioa zeukan Moisesek, berak Egiptoar ura harrapatu eta hil egin zuen. Hori jakin zen eta horregatik alde egilea izan zuen Egiptotik Madian aldera, esaketzake gaur egun, Jordania eta Arabia tarte hortara, area alde egin zuen Moisesek. Edozein kasutan, jainkoikoak prestatzen zuen bidea Moisesek gero bere herria askatzera egin zezan berriz ere bueltan. Irakurtzen dugunean eta honekin bukatuko dut, Itunzaharreko edozein pasarte pentsatu behar dugu eta hala deitzen zaio teologian salbamenaren istorioa entzuten ari gara da. Jainkoikoak nola nahi izan duen bere herria askatu, baina bere herria ez bakarrik Israel, baita gu ere munduko herri guztiari. Eta batez ere gauz bat aukiraren gogoan, eta da, dena jainkoikoaren eskuetan dagoela. Egia da jainkoikoak gure askatasuna errespetatzen duela, askatasuna libre egin gaituela, eta hori dena baino, historia beti jainkoikoaren eskuetan dagoela. Eta horrek guri sinistu noi jainkoikoa ona dela ulertzen dugu noi, horrek halako konfiantza eta bakea behar dugu. Jainkoikoaren eskuetatik ez daitekela ezer eskapatu, baizik eta dena bere eskuetan dagoela, historia jainkoikoaren eskuetan dagoela. Eskatzen dioguna da, konfiantza sakon hori suma dezagula gure bihotzean, Itunzaharreko pasarteak irakurtzen ditugun bakoitzean. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaixorik guztien alde jainkoikoak bere indarra eta osasuna eman dezaien eskatzen jaunari. Eta gure hildakoen alde gaurko ezasatua bereziki gogoan hartuko ditugu Lorea Sagastiatza eta Gregorio, Miguel Mariez Durrena, Ángel Arretxe, Enrique Villarraz, Demetrio Salvadori, jaunak bere baitan hartu eta handik gure artean izaten eskabezaleko jaunari. Entzun aitauna bihontzez egiten dizkizu eskariak Jesucristo gure jaunaren bitartez. Begira jauna, otoitzean dagoen elizaren eskaintzari, eta iguzu oparia hartuko dugu santuagoak izan gaitezela Jesucristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bilotzat, eskerrak jainkoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzero nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu. Jainkoikoan guztienu beti horri Jesucristo gure jaunaren
eskerrak emanez, ere ikasle bilatzen esanez, hartza zuen eta eran guztiok botatik, aurrere jolaren kanizkata, itun berri eta betikoaren moda, zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nire egarri. Hau da, sinismearen historioa. Horregatik jauna zure semiaren egiotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ondia eta salbaren ekaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta abalik eskatzen duzugu Kristoren gorputzo bakartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoa izan jauna mundu guztian zabaldunik dagoen zure eliza, eramazu maitasuntsuna Frantzisko gure eta Santuarekin, Frantzisko gure antzaia geniek aizizizon guztiekin batean. Gogoa izan jauna izeko itxaropenean hondian gure segileak, bereziki gurea, Sanestio eta Gregorio, Miguel, Mario Zurrena, Ángel Arretxe, Enrique Bidarraz, Demetrio Saudareni, eta hildako guztiak anitzazu zure aurpegien dira. Errukizak izteko horren, guk guztiok betiko bizitza ditxenezagun. Jangoikoaren Ama Maria Goatsuarekin, San Jose bere senarrekin apostolu santuekin eta iglesiati guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean erezentzatu, Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko agurti gurri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zena, salbatzaileak zena, etorretik zerrearen nua, zure errukiak esker, ekapetik garbi bizi zen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaita dela. Jesu Kristo gure jaunak zure senada apostoluei balia guztien dizuen, bere paketa ematen, egia zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuen, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizitza gizaldi eta gizaldietan, jaunak pakea bete zuekin, eta eskurik eman dure, emaiozu ekarri. Jangoikoaren bintutsa, zuk entzen duzu mundu pekatua, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren ainarituak. Jaunan, ez naiz
Egin dezagun otoitu. Zure mailan janaritu gaituzun jauna, egizu misterio hauetan parte hartzen egun bakoitzean, sendorabideak gure salbamenaren emaitza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaunak zuekin, bere ikaza itzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak